Kaixo, geometriaren lehenengo hitzak ondo sakonduko ditugu orain. Lehenengoa zuzena da. Zuzen bat zer da? Zuzen bat da puntuz osaturiko lerro bat. Ez du, ez hasierarik eta ez bukaerarik. Ta nola izendatzen dira? Txikiz, adibidez, R. Horrek esan nahi du, hau dela, R zuzena. Eta batzutan egiten dena da, jartzen da horrela gezi bat. Eta hemen beste bat, esateko jarraitzen duela infinito arte, eta hemen ere bai. Bi aletatik ez du mugarik. Eta hemen, esan dizuedan bezala, infinito puntu daude. Hori bali bada zuzena, zer da zuzen erdi bat? Adibidez, jartzen badugu hemen puntu bat, P, badakizue, puntuak haundiz idatzi behar direla, hemen ditugu bi zuzen erdi, P-tik eskubira doana, eta P-tik ezkerrera doana. Ordan, ulertuta zer den zuzena eta zer den zuzen erdi bat, falta zaigu jakitea zer den zuzenkia. Zuzenkiak du hasiera eta bukaera. Adibidez, P-tik ara. Ordan, hemen, guretzako, esango genuke dela zuzenkia. Ta nola idazten hori? Idazten da erantara. P-tik ara marratxo bat. Ordan, hau da, zuzenki bat. Zuzenkiak zenbat puntu ditu? Infinito puntu ditu. Eta da, zuzen baten edo zuzen erdi baten zati bat. Ordan, hori ulertuta, guazen ikustea, zuzenak nola egoten dien espazioan. Espazioan egon daitezke, edo ebaki egiten dira, edo ez dira ebakitzen. Orduan, ebakitzen baldin badira, adibidez, hau ebakita dago, hemen ebakita dago, zergatik, puntu bat badagoelako non bi zuzenak elkar topo egiten duten. Hor? Eta hor. Zer diferentzia dago ebakitzaile honen eta honen artean? Angeluak ez dira denak berdinak. Baina kaso honetan, lau angeluak berdinak direnez, deitzen zaie elkar zutak direla. Hau da, bat zuzena baldin bada, bestea zuta. Edo hau baldin bada zuzena, hau da bere zuta. Horak elkar zutak dira. Lau angeluak berdinak direlako. Zer gertatzen da, bi zuzenak ez badira inoiz elkartzen. Orduan, deitzen zaie paraleloak. Adibidez hemen, hauek paraleloak dira. Eta beste batzutan, zer gertatzen da? Hemen bat datozenak, puntu guztiak daudela bat bestearen gainean. Topo egiten dute. Adibidez hemen, azpian zuzen urdin bat dago. Eta gainean zuzen gorri bat. Eta biak topo egiten dute. Guazen gehiago sakontzea. Adibidez, hemen jarri dut zuzen bat. Zuzen honen izena izan daiteke T minuskula. Edo txikiz jarrita. Orduan, hemen jarri daitezke puntu desberdinak, adibidez, hau A, B, C, D. Galdera izango litzake, hemen zenbat zuzen erdi daude? 8. Atik ezkerrera bat izango litzake eta bestea eskubita. Hor ditugu bi zuzen erdi. Betik ezkerreta eta betik eskubita. Beste bi. Hemen beste bi eta den beste bi. 8 zuzen erdi edukiko gerituzke. Eta zenbat zuzenki? Hasi gaitezen. Atik bera izango litzake zuzenki bat. Atik zera beste bat. Atik dena beste bat. Betik zera beste bat. Betik dena beste bat. Zetik dena beste bat. Eta bukatzeko azken oharra. Ni baldin badut puntu bat eta hemen erregla bat, zenbat zuzen marraztu daitezke puntozatik pasatzen direnak. Nahi ditudan guztiak, ez da? Horrela, nahi ditudan guztiak. Infinito zuzen ditut aukeran. Baina baldin baditut bi puntu, bakarrik dago bakarra. Bi puntoetatik pasatzen dena. Ondo jartzen baldin badago, bakarri zauzateke. Eta ez da besteik. Orduan, bi puntuk zuzen bat definitzen du, puntu batek infinito zuzen. Eta honekin, ematen diogu geometriari sarrera. Gero arte, ondo izan.